14 urteko nerabe batek bere buruaz beste egin ostean, gaztearen amak adimen artifizial baten garatzaileak salatu ditu, bere semea programa horrekin sortutako pertsonaia batekin obsesionatu izana leporatuta. Karakter AI da plataformaren izena, eta nerabeak Daenerys Targaryen, Game of Thrones telesaietik ateratako pertsonaia birtualarekin txateatzen pasa omen zituen bere bizitzako azken asteak. Dirudienez, gazteak atxikimendu emozional larri bat garatu zuen chatbotarekiko, eta mundu errealetik urruntzen hasi zen, etengabe Dani izenez deitzen zion emakumezkoarekin txateatzeko. Hainbat iturriren arabera, gazteak bere buruaz beste egingo zuela aitortu omen zion botari. Bere burua gorroto zuelako eta etxiturik sentitzen zelako besteak beste. Amak konpainiari egotzi dio semearen heriotzaren errua, eta salatu du fundatzaileak jakitun zirela adingabentzat zein arriskutsua den beraien produktua. Ez dakigu 14 urteko gazte estatubatuarra konstiente ote zen chatbota ez zela benetako pertsona bat. Dakiguna da, aplikazioak chat guztien amaieran hauxe zioela. Gogoratu, pertsonaiek esaten duten guztia asmatua da.